Kaixo, badakit txintxo-txintxo ari zaretela etxetik irten gabe. Txapeldun hutsak zarete. Eta gauden egoera honetan, egokia iruditu zait ipuintxo bat kontatzea. Ea zuen gustukoa den. Hodeiekin dantzan. Testua eta irudiak Vanina Starkov, Buenos Airesen jaioa. Kontalaria Bakartxo Martinikorena, Legazpin jaioa. Goizero ateratzen nintzen etxetik hodeiak ikustera. Egunen batean haiekin dantza egin ahal izatea amesten nuen. Amatxok ideia ahazteko esaten zidan, txoriek bakarrik lortzen zutela hodeietara iristea. Baina ni tematuta nengoen. Amets eta dantza egiten nuen, dantza eta amets egiten nuen. Konturatu orduko. Nire herria handitzen hasi zen. Gau batean hodeiekin amets egiten ari nintzela... Zarata batzuk esnatu ninduten. Mateo zen, bere etxea nirearen azpian eraikitzen ari zen bizilagun berri bat. Bizilagun bat izatearen ideia gustuko nuen. Mateoren bongoaren soinua ere gustuko nuen. Hurrengo gauan beste zarata batzuk iratzarri ninduten. Emakume bat zen, bere etxea Mateoaren etxearen azpian eraikitzen ari zena. Teresa zuen izena eta txamame kantaria zen. Bi auzokide izatearen ideia gustatzen hasi zitzaidan. Hurrengo gauan beste zarata batzuk iratzarri ninduten. Ulises zen, kometagile bat, etxea Teresaren etxearen azpian eraikitzen ari zen. Eta gure etxeen azpira beste bizilagun asko etorri ziren. Nire etxea oso goian geratu zenez, ezin nintzen atera. Zorionez, Ulisesek opari bat egin zidan, kometa bat, eta hala erosketak egitera atera ahal izan nintzen. Goiz batean, etxetik ateratzean... Hodeiak ikusi egin nituen, lehen aldiz nere aurrean. Alde batetik bestera mugitzen ziren, haiekin dantza egitera gonbidatuz bezala. Eta hantxe zoriontsu sentitu nintzen. Baina han goian haizea besterik ez zan entzuten. Ez zegoen bongorik, ezta ere txamame kanturik, ezta auzokiderik ere. Halako isiltasunak tristatu egin ninduen. Eta horregatik itzultzea erabaki nuen. Eta haiek ondo bizi baziren, gu ere ondo bizi gaitezke. Ikusi duzuenez, ipuinaren protagonista auzokideen artean bizitzea erabaki du bere ametsa bete ondoren. Hori inportantea da, zuek ere zoriontsuak izan zuen auzoan eta baita ere zuen Legazpi herrian. Agur, musu erraldoia.